Bai, hemendikan eskerrak bidali jarraitzaileei, urte berezi honetan egia esan, ezin ditugu gure garaipenak ospatu beraiekin, baina asko gogatzen beraiekin eta badakigu hor atzetikan, beti bultzaka ditugula eta hola jarraitzen deun eta gehiotan, garaipenak ospatzeko modua deun eta seguru, hau dana normaltzen den, ospakizun politak egingo ditugula. Berriz ere saiatuko gera. Hemendikan gure afizio guztiari, gure zale guztiei eskerrak eman, benetan bere animo guztiak jasotzen ari gera, badakigu urtia desberdina dijoala, gaur hemen ez kanpuan ez bertan ezin dugu denak elkarrekin egon, ez da ere abiluanko txarangakuak, baina barrenen emaki ditugu guztiak eta nik uste dut horrela askoz hobe dela, horrela jarraitzen saiatuko gera eta jendeari benetan eskertu bere apoioa eta bere errespetua dagoen egoerarekin. Mila esker denoi eta aupa Hondarribi. Banderaren bila. Hondarribi! Eskertzen du jendiei nola bultzatzeigun, bai entrenamenturoan eoteianak, kaletikan ikusita animok eta beti sentitzea eta sentitzeu gertu daudela. Lehenik eta behin eskerrak eman jende guztiari, eskertzen dire asko jasotzen ditugun mezuak Twitter, Facebook, Instagramen bidez, eta pena bat dela ez egitea horrelako harrera jendetsuak, baina etorriko direla etorkizunean eta eskerrak eman, sumatzen dugulako zuen bultzada baita traineru barruan. Ona Ikerreta, beraren kuadrilla. Estropada joan da oso ondo, hasieratik hartu dugu aurrea eta ibili gara, segundu bat, bi, aurretikan bai Lapurdi eta Castrokin, minon hori joan da oso gogorra. Gero azkeneko ziabogan, atera gara oso ondo ziabogatik, taldea erantzun du oso ondo eta joan gara 10eko batekin metaraino. Eta oso pozik, irabazteagatik, gehien bat geralako, 6 zirelako lehenengo urtea traineruan, 21 urte media, eta honek erakusten du, kluba dakala osasun ona, kirol aldetikan, eta badagoela etorkizuna urtetako. Denboraldia, izan da pixka bat arraroa, udaberrin ezin izan genuen uretatera, eta gazte jende asko dago, eta alde hortatik, pena bat izan da, uretan, ordu asko galdu ditugulako, baino bestalde oso gustua nago, ze gazte eta ilusio handiarekin daude, eta oso ondo dijoaz gauzak. Berriz ere saiatuko gera.